Ida. Gehienak baserriak ziren hemen, eta gu tipia ginen laik, beraz, arresoron bazien seion erretipi batzen, orain 2000 bastuik gira, ez, uste dut. Antxu 2000, bai. Gehienak kanpotarratia, baina gazte anitzek etxea egin dute hemen. Ondorioak gure burrasuak dituzte pixka bat ezagutu. Gerratik landa denak egiteko ziren, laborantza eta toki horietan denak beraz gure burrasuak hori ezagutu dute eta sofrikarioa esangoz ere, bai. Nire aitare egun da preso bost urte Alemanian. Ez zuen hanitz aipatzen. Ez. Gehienak laborariak ziren. Eta baina bazuten laborantza tipia atzut ziren, gehienak. Hoai, haniz gutiago dira, horai uste dut hamar baino gutiago gelitzen dira. Eta baina gehienak bazuten laborantza tipi bat etxean, eta gero hartzen ziren lanian kanpoan, partikulazki kanbon bazien etxe atzu eta erien dako. Eta hortan ari ziren gehienak. Arresoron ere, bazen lehen, hemen ospitale bat, eta hor ere, hanitz pertsona, arresoko pertsonak, haizien lanian. Industriak ez, bate. Eskolak beti izango zon, hemen beti eskolak ukan ditugu. Hemen bazen eskola publikoa, eta bazen ere eskola pribatua, katolikoa. Gaur ere, gaur ere. Istan dena, frantzesez. Debekatua zen hemen, denetan bezala, kuntzian. Eskoletan zen eta politika berezi bat emaiten, frantzesaren ongi ikasteko, maisuek edo pentsatzen zuten, behar zela debekatu euskara. Baina ofizialki etzen debekatua. Eskola aipatzen baitzin nuen arebe, behar da erran, bultzatua izan dela hemen guait sumat badu, 35 urte. Kalean gehienez gu tipia ginen laik. Eskolaz, baina gero fitesko frantzesarat pasatu gira. Eskolatik landa. Bazen, etxeko burrasok eta beti frantzesez mintzadi zerbait errezitzeko gire bizian. Eta horiek ukona zuten, mezua da, nahi batzu zabaldu bat frantzese bat gara ikasi eta eskolak fitxegitzila balio eta hori zile konturatzen, gero konturatu gira, gero xo, eskola balio, beti frantzesez bitza. Etxe zumaitetan bakar batzutan erla, baina gero elkartetan edo hola, eskola nahi dugularik bultzatu pixka bat, gut artean euskara sartzen gira, baina maiz ere frantzesez. Laborari munduan gehiago egon dira, eskola, Hemengo asko haur joiten dira ikastolarat, baina ustaritzerat edo kanborat. Eskoranik beti itxean entzun dut. Eta nire aitak erraiten, eta hasten ginelarik frantzesez, nire aitak erraiten, zer duzu hori nik ez dut komprenditzen, eta bakizu, eta hortakotz betia izan gira. Beti eskoraz, beti. Ez dute antzi eskora. Ez da antzten. Nik eta guk denek atxiki dugu eskora hori, maite bai ginuen gure egia eta... Ina dugu hori, hotel hori du izena. Eta astapenean eta erri urratxala ebitzkoak ziren laguntzen hartzen ginen, gau aparte hartzen dut eta korrika, eta bertso saioak ere egiten ditugu. Dantzak, oi? Aurren dako dantza talde puntatu dugu, hori bat aurra bi urte, hasi da. Kantuz ere. Mendiak egiten ditugu. Bilaldiak. Iauteriak ere egin ditugu, asko, oizko iauteriak. Olentzero. Badu lotura bat urte behin bian izan, lehago duki. Tolosa onduan den herrikiki bat.
Uztailan iten dugu urte loreko festa, bada hemen zubia, arrizko zubi bat errobanuan zen horretan den, zahar dugu bazkari bat, eta hori diragoekin parte hartzat. Eta martxuan edo bai hemen ifizere, hala joan egira, sangalantek dira tinekin. Utzi pixkat, boaztu gauzaldik... Elgar ezautza ideko. Bai, eta beti lotu batxik zen du. Eta hori aspaldian, zon bat, hori urte beden. Aste buruak etzien orain bezala, Bezaleko bezperak eta pilotan, laro batetan gutik. Adimatian duzerako egoi urtetan tardean erriko bestetan kanpora egiten ginen, me ordean ere ez ginen ari zen, ez ginen egitzeko nire egiten. Gide hor, mesati landa nahi balzu. Xuria demoran uazen. Gizonak eta gustatura joan, eta Elisa Bastari bitzen, eta mesati landat, eta gero... Ez mazteak, Mazteak... Ez mazteak, gizonak bakarrik. Nik ez dakit, ez zitula nahi gatxela. Itxera egiterat, eta... Mazteak dena behar zen beti barnean izan, beti zerbaiten egiten, jatekoan, garbitzea, eta... Gizonek ez zuten hori unkitzen, bat basira eta diusik. Igandetan, pausa zen ziren. Barrazoko besta lehemiziko ziren, azaroan. Dudoni Martineko Elisabito. Gedun zuzten beti euri ezalakot eta aterre betetzen. Eta aldatzen duzte eta irailan lehemiziko igandian egiten duzte bai. Pilota partira, dantzaldia, berdire dugu tio. Ez da lehen bezen baien debitzen. Hori da lehen erriko pestetan ibiltzen ginen ez bitzen mertze pestalik. Eta anitzek hartzen zuzten oporak eta erriko pestera zelakoz. Ez da gehiago lakoik bain. Lau izan dira. Eta bolanjeria. Bolanjeria. Pentsako Baionara. Hementik ez gira egun Baionatik. Miaritze, Kambo. Larri solon ez da horlakorik. Eman dezagun inguruko egietan, ezperetan, kanboan eta gero eta gehiago berriz jendea iduriz merkatu txikietarat hori bada gale bat hori buruz. Eta berriz bide egiten dute hori buruz. Baina ez gira hortan agere. Garantitxua, beti izan da zerbait, baina ez anitz ez. Azien hemen apartamentuak alokatzekoak. Eta hemen indiak biztanera denetan bezala ibiltzen ziren, hemen ere. Ez gehiago, ez. Tranquiltasuna handako, behen lehenik, eta gero hementik denetan ibiltzeko eskolerri guzien ibiltzeko. Lehenago eta hori aldatu dela. Elisa zela, hor lehenago, erranezake, zentroa, lentzat kultural, ateraldi, denak hori nintzulian inguruan egiten ziren, eta hori guzia, hori desegina da. Meza ondoan, diendiak egizien kalakan, eta berriak emaiten, eta denak hor egiten ziren, mundu hortan. Nik badakit eta hamazazpi emezortzi urtetan ateratzen ginen, biztan da. Eta bi horrenetan txartzen ginen, behartzen bi horrenetan sartu. Baina igande guzian mezarat behar ginen etorri. Eskuaraz, bai. Eskuaraz ez. Latinez, lehenik latinez, eta gero eskuaraz. Biziki edera ginen. Hirugoita sortzi urte entzuna duzue aipatzen, asko izan da mugimendutsua hemen, iparaldean erranginezake, Frantzia mailan. Tipia ginelaik, beraz, iandetan, izi herri ongi bezditzen ginen, gintuin afera atzu, igandetan emaiteko bakarrik. Mezadoiteko eta gero etxeat duta berriz kanbiatzen ginen. Beti ikusten ginen, aurrek zendu behia, harek zendu behia, bazen eta behala etxerat eta behar ginen kendu, gero igantzan ezartzeko hori. Ostean aipatu dugu eta ospitalea bazen. Horren onduan bazen seminario horria. Egan nahi dugu hor ziren formatuak, normalki apesak, eskualerriko apesak. Eta oso formatua izan da hori 19. mendean. Eta Larre Soloko jaun bat, apes batek, Dager izena zuna.
harek egin zuen eta beraz eraiki arazi eskola seminario hori, apesetxe hori. Makila. Hori da, Larresoro jendek badakitela izen hori, makila Larresorokoa baita. Bon, normalki hautatzen du egur bat lehenik mispira deitzen dena. Neguan oihanean ezartzen ditu onduaren gainean eta piko batzu eta gero primaderan proiekteko forma berezi bat, hori mozturik gero emaiten du zirarrezko punta bat eta barnean ere bada puñal bat bezala, eta hotxe da baino badugu. Hori da. Erakutsiko du. Zenozun hori egina den? Eta hori ohorezko gauza bat bezala emana da, eskainia da orain jenderi. Hau da egiten dena Larresoron, eta dena eskuz denak egina dira, eta hemen badu piko bat, puntiaekin, defenditzeko, ikasian atakatua bali mazira, hori txo bat edo holako zait, edo hartza edo holako zait. Haizi jarri pulita da, Gaurko egunean ohorezko gauza bat bezala emana da eskainia. hori da egiten Larresoron, eta bat dira, uste dut, hamar bat langile fabrika hortan. Eta hori dena eskuz egina da, dena, treza hori, denak hori eskuz egina dira. Eta hori ere, deseinu horiek egina dira arbolian,